Zai Irazategi 3. postua gaur San Esteban sarian Oiartzunen udako abuztuko sasoi hau hasten, benetan lasterketa pila bat izango dugula Euskal Herrian, beraz sentsazio honekin hasi duzu gaurko, ez? Bai, bloke berri bat, azken blokea, karrera pilo bat hemen abuztun, eta gaur 3. eta hor aurren behintzat. Oiartzungoa da beti esatea lasterketarik gogorrenetarikoa dela Euskal egutegian, egia da gaurko 30 kilometro gutxikin kaida batengatik, ez dela hain gogorra izan, baina uneroko gora beherek lasterketa asko gogortzen dute. Bai, karrera moztu inda azkenen eroriko nongatik, baina gora bera asko, oso azkar jungeak karrera guztin, baina kilometro gutxi zien ez asko puskatu eta azkenen grupo handitxea mar bat aiaugea, bukaerako esprinen. Zaten genuen, azken blokea alzi berri dugula, zure azken blokea izango gana aficionatutan, ala espero dugu. Ez espero duzu, azken hilabete hauetatik. Printzipio zenbengo karrera bakarri gaitzen zaizkigu, Kantabriko itzulikin, eta aldan hoben aitea, eta temporada sensazioko onak inbokatzea. Sorte, Xabi. Zuri.